Egunon guztioi eta eskerrik asko gaur hona gerturatu zaretenoi eta baita streaming bidez etxetik edo bulegotikan jarraitzen ari zaretenoi ere. Gaurko gaiarekin hasi aurretikan barkatuko didazue, baina aipamen txiki bat egin nahi nuke. Aste honetan David Beriain eta Roberto Fraile Burkina Fason hil dituzten kazetari eta kamararen familia, lagun eta lankedioi doluminak eta bezarkada bat helarazi nahi dizkizuegu. Horrelakotan konturatzen gera, zein egoera zailetan aritzen diren kazetari eta argazkilari hauek munduko hainbat bazterretan giza eskubideen urraketak azaleratu eta guri horien berri emanez. Giza eskubideen defentsan konprometutako bi gazte ziren eta behintzat aipamen xume hau beraien omenez. Eta gaurko gaiari helduz, Intxortan 1957 Kultur elkartea eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren arteko lankidetza proiektu bat aurkeztu nahi dizuegu. Gipuzkoako gerrako umeak identifikatu eta haien memoria berreskuratu eta ikertzeko ekimen bat aurkeztu nahi dizuegu hain zuzen ere. Horretarako, hemen dira gaur nirekin Intxortan Kultur elkarteko bikide, Julia Monge eta Josu Txueka, segurazko denentzako oso ezagunak izango direnak, urte askotako eskarmentua dutelako gure lurraldean memoria historikoko lanketan, ezta? Asteburu honetan ikusiko zenuten Debagoienako hainbat herritan omenaldiak antolatu direla, gerrako umen omenez. Aurreko urtean egin behar zen proiektu bat zan hori, baina COVID-ak eraginda urtebetez atzeratu da eta asteburu honetan egin izan alda. Gaur aurkeztu nahi dizugun proiektu hau, Debagoienan dagoeneko egindan lanketa horren luzapen bada eta Gipuzkoa osora zabaldu nahi deguna. Gerra zibiletik iesi, erbestea ezagutu zuten gerrako umeak identifikatu eta haien memoria berreskuratzeko azterlan bat egiten ari gera, Intxorta Kultur elkarteak burutuko duena eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren finantzaketa eta laguntza jasoko duena. 2 urtetako proiektu bat izango da, aurten 2021 urte osoa, gaur aurkezten dugu, baina aurreko urte bukeratikan lanean hasita daude, eta 2022 urte osoa honetan emango dugu. Helburua da bukatzen denean 2 urteko proiektu horren bukaeran, bizirik dauden Gipuzkoako gerrako umeak identifikatzen ditugun guztiei omenaldi bat ere antolatzea, hemen Foru Aldundiak. Eta esan dizuetan bezala, aurreko urte bukeraretikan, ikerketa lanetan hasita daude Intxortako kideak. Gerran zuzenean parte hartu ez bazuten ere, gerraren ondorioak helduak beste, bereien gurasoek beste, edo gehiago ere bai, sarritan sufritu behar izan zituzten, beldurra, bonbardaketak, zenitartoko gandik aldentzea, eta azkenik gurasoen babesik gabe erbestera joan beharra. Haietako asko gainera ez dira sekula, edo ziren sekula Euskal Herrira itzuli ere egin, erbestean geratu behar zan ziren. Gure herriaren eta lurraldearen memoria historikoa eraikitzerakoan, pieza garrantzitsu badira gerrako umeen bizipenak ere ikertzea eta jasotzea. Bereien sufrimendua azalerazi eta gizarteratu eta aitortzea. Memoria beharrezko balioa da kultura benetan demokratikoa eraikitzeko eta elkarrekiko errespetuan eta bizikidetza baketsuan oinarriturik egongo dena. Lan honen bitartez, Gipuzkoan jaiotako gerrako umen zerrenda osatu nahi da, zerrenda oso bat, izen abizenekin, alden kasuetan argazkiekin, eta bizitza historia labur batekin identifikatuz, bakoitzaren ibilbidea edo, beraien sufrimendua eta bizipenak edo jasotzeko, eta bizirik daudenei, eta identifikatzen ditugunei, bideoz elkarrizketak grabatu nahi dizkiegu. Etorkizunera begira ere, testigantza hori jasota geratu dadin. Kontutan izan behar dugu, eta niretzako hau da proiektu honetako elementu garrantzitsuenetako bat, pertsona hauek duten adinarengatik, oso adinekoak dira, bizirik geratzen diren eta lehenengo pertsonan gerra zibilean gertatutakoak kontatzeko gai diren testigantza bakarrak dira. Belaunaldi hau joaten danean, ez da inor geratuko lehenengo pertsonan gerra zibila
bizi izan zuena, eta beraz, bestelako iturritara joan beharko gera, artxibategitara, dokumentazioetara. Baina testigantza jasotzeko izango dugu azkeneko aukera hau degula, ez? Gerrako ume izan zirenak, orain adinean oso aurrera eginda daudenak. Proiektu hau, gaur aurkezten du ere, esan dizuet, aurreko urte aukeratik Intxortako kidek lanean ari dira, hainbat artxibategitara bizitak egin dituzte dagoeneko, beraiek aipatuko dizkigute, baina Salamankan, Madriden, Bartzelonan eta hainbat artxibategitan egon dira. Uste baino kasu gehiago topatzen ari dira, zerrenda oso luze bat daukate, horren berri emango digute. Eta, nik gehiago ez nahiz luzatuko, erderaz egingo dizut orain aipamen txiki bat, eta gero bideo labur bat ikusi ondoren, hitz emango diet Julia Monge eta Josu Txukari. Esan bideoa oso laburra izango dela, baina izango da pixkat muestra bat edo zuek ikusteko, dagoeneko identifikatu ditugun bizirik dauden gerrako ume horiei, sakoneko elkarrizketak egiten ari gara, eta horien korte txiki batzuk izango dira, ikusteko zuek zer nolako lana egiten ari geran. Como decía en euskera, hoy queremos presentar el estudio exhaustivo que la Asociación Memorialista Intxorta 1937, Kultura Elkartea, está desarrollando con la colaboración de la Diputación Foral de Guipúzcoa para identificar a los niños y niñas de la guerra de Guipúzcoa y recuperar su memoria. Estos niños y niñas de la guerra, a pesar de que no tomaron parte directamente en la guerra, sufrieron graves consecuencias, igual, en muchos casos peor incluso, que los adultos, sufrieron miedo, bombardeos, el alejamiento de sus familias y finalmente la necesidad de exiliarse, dejando atrás a sus madres, padres y sus hogares. Y además muchos de ellos nunca volvieron a Euskadi. Los niños de la guerra son una pieza importante en la construcción de la memoria histórica de nuestro territorio y sin duda merecen un reconocimiento y que se dé a conocer el sufrimiento que vivieron. Además, por su edad, como decía en euskera, son los últimos protagonistas, digamos, que vivieron en primera persona la guerra y, por tanto, es la última oportunidad que tenemos de recoger esos testimonios, que sin duda serán un legado que dejemos para las futuras generaciones para que entiendan mejor lo que sucedió en aquellos años. Y sin alargarme más, os pondremos un pequeño vídeo como muestra de la labor que estamos realizando de recopilación de esos testimonios de los niños y niñas de la guerra. Y a continuación tomará la palabra Julia Monge y Josu Txuka, los encargados de Intxorta 1937 Kultura Elkartea, para darnos más detalles de este trabajo. Ahaztu zaidan aipatzea da, lanaren dimentsioa ikusita, Gipuzkoa guztiko, Gipuzkoa osora zabaldutako lana izango dela, lan asko eskatzen du, artxiboetako eta jendea topatzeko, identifikatzeko lan ordu asko eskatzen du. Beraz, ohiko Intxortako kidez gain, proiektu honetara beste hainbat kide esanguratsu ere gehitu dira, gure lurraldean memoria historikoaren lanketan eta ikerketan oso ezagunak dianak, ez? Adibidez, Josu Txuka bera edo Xabier Urmeneta hemen daukagu, eta gure zuzendaritzako teknikari izan dena, erretiro hartu berri, eta bereiek ere lantalde horretara gehitu dira, eta lantalde oso zabala eta anitza osatu dute lanketa mardulau burutu ahal izateko. Eta besterik gabe bideoa jarriko dugu, eta ondoren Juliak eta Josuk hartuko dute hitza. Eskerrik asko. Ongi zen, Blanes. Aitza frentien zabilen, da bat afabilizia danak, nire arrebak eta tiak eta horrek, Frantzien hemendik, Bilbotik Kastrora. Kastrotik Santanderrera, da Santanderretik Frantziara. Sale por correo, como sería, ellos leyeron. Viene mi madre y me dice, os vamos a mandar a Rusia. Y salían 4 barcos. Y resulta que llegamos a Santander y no nos recibieron. No nos dejaron desembarcar ni nada. Entonces dio el barco la vuelta y cogió rumbo a donde podía llegar. Lleguemos a Francia. Como los hachas ya estaban en Anzola, a 3 kilómetros de allá, el padre, yo no sé dónde encontró un coche y nos llevó a Ibar, donde una tía que tenía. Y de allá pues nos metieron, iban a La Cuadra, un pueblito pequeño, y allá viví hasta que empezaron a hacer las listas para ir a Inglaterra, a Francia, y el padre pues
solo labur zan guztitu maz. Lehenengo, hola zela hauen Bilbon gezki, amak apuntadun ustun ezea, Frantzia bialketako. Eta gero handik, Belgika. De Bilbao nos metimos, le dio por ir a Santander, a Cabezón de la Sal. Y ya fuimos camino de Francia. Azkenean mintzat Kataluniara. Bilbao aldea. Para la Unión Soviética. Irailian, urten genduan, Bizkaira, handikan konginen Gallartara. Gallartan guk hilebetein da Santurtzen zerian barkuan Frantziara, Kabretonera. Habanan, zoragerezko barkua akordatzen naiz. Kaixo egunon, eskerrik asko, Jon. Jonek esan dauen moduen, debagoienien, hasi ginenien lan honekin, gure helburua momentuz bakarrik zan elgetan, fanzan urtien elgetan omenaldi erraldoi bat itie, debagoieneko gerrako umiekin. Horrek esan nahi dau, emeretxixien ja hasi ginela lan hau, eta lanak aurrera zijoazen inean, konturatu ginen, ze importantzia zauzkan, eta pentsau genuen politxa izango zala, edo beharrezkoa izango zala, Gipuzkoa lurralde osora gehitxie. Horregaitxik fangine lehenengo Batzar Nagusietara, eta foru aldundiak onartu zauen, interesgarrizia izango zauen, lan hau, eta asko eskertzen dugu. Gehitxukote apur bat oso ondo esplikatu dau Jonek, apur bat zer dan orokorrien proiektue, eta gehitxuin behar dute bakarrik pare bat gauza. Alde batetik, gerrako uniek esaten dugunean, 0 eta 16 urte bitartekuek jasoko ditugula, hori alde batetik, eta bestek aldetik, erbestera, edo gerrako uniek esaten dugunean bakarrik hartuin behar ditugula muga pasau zutenek. Porque momentu batzutan emoten dau, agian igual, hemen lurraldien edo Euskadin bertan, mugimendu batzuk itzen dituztela, igual herri batetik bestera, familiekin eta, baina horrek ez ditugu hartu. Apur bat, pare bat datu horrek igual importantiek diez. Hoize, elgetan geniukan pentsauta, ies omenaldi erraldoi bat itie, hori etxan posible izan pandemia gatik, eta bueltak emonezkero, gixen bat, kontuan hartzen, ze adinak dituzten, oin momentu hontan pertsona horrek, erabaki genuen, herriz herri itie, geixau luzatu gabe, eta horregaitxik fanzan aste bukaeran, 5 herri ezberdinetan, omenaldiziek egin genitun. Zelan hasi ginen, gero Josutxuekak apur bat esakonduko dau, zelan hasi gare lan hau. Logikoki lehenengo begiratuin behar genuen oinarte jasota zaguena. Eta hortikan hasi artxiboetan informazioe bilatzen, eta momentu hontan horretan gaz. Eta parte eta paraleloki, hemen ikusi duzuen moduen, elkarrizketak itzen hasi gara. Geu betidanik ez bakarrik proiektu hontan beti pentsau izan dugu, askotan, segun zetan gabiltzen berbaitzen, izena bizenak eta tatuek ikusten ditugula, baina elkarrizketak eta testigantzak ikusten dituzunean konturatzen zara bakoitzak ze historia gogorra dauken. Bakoitzana da
batzuk askoz be gogorrau, baina, orokorrien, ze dauen atzetikan, ez? Osea, hainbat familia apurtu inzien, zelan momentu, osea, egun batetik bestera, etxie, herrie, familia, dana utzi eta nun baitxera fan, gaur egunien Frantzia bertan ikusten dugu, ez? Edozin momentutan goiez, baina gure familiendako Frantzia momentu horretan oso urrun zauen. Eta zer esan, Rusia edo Bretaña edo Belgika, ez? Orduan, momentuz aurten pentsauta daukagu, ea posible dan, 35 elkarrizketa itie, eta urtarrilatik ona 22 pertsona elkarrizketatu ditugu, tartien, hemen ikusten dien batzuk. Entrevista horrek leku ezberdinetan egin ditugu, ez bakarrik hemen Euskadin, zen batzuk hor agertzen diez badibidez Teresa Alonso, bera Donostiarra, baina hoi Bartzelonan dagoela, edo Anita del Bosque izan zora luzekue, baina Salamankan bizi dala, orduan leku ezberdinetan egin ditugu, eta plan horrekin jarraituko dugu, urtien zehar. Y para terminar, esto será un plan que tendremos que ir desarrollando de cómo ver y tal, de cómo hacerlo, pero el objetivo final, después de hacer todo esto, sería identificar las personas que fueron niños y niñas de la guerra y que hoy en día, o sea, una cosa es saber cuántos fueron, dónde fueron y todos los datos que podamos sacar de cada persona, de cada niño, de cada niña. Y aparte, uno de los objetivos del proyecto es hacer un homenaje a nivel de Guipúzcoa a todos los niños y niñas de la guerra que queden vivos. Tendremos que ver cómo buscamos luego y cómo hacemos para saber quiénes están vivos en este momento. Decir que no creo que es obvio que el tiempo corre y que estamos trabajando con una gente que tiene una edad, por ejemplo, en Debagoyena, por poner un ejemplo, en este último año, que ya empezamos a hacer las entrevistas, empezamos ya a mirar quiénes estaban vivos y vivas, incluso algunos ya después de hablar justamente con ellos, se han muerto 10 personas. O sea, eso da un poco la medida, ¿no? de que por ley, lógicamente, esta gente se nos está marchando y que cada vez queda menos. Eta momentuz neuke honekin bukatuko, tointxe Josutxuekak sakonduko dago apur bat ze artxibotan eta zelan egin jugun lana. Mila esker. Mila esker kazetarioi etortzeagatik, zuen lana estimatzen dugu eta Ganbara jaunak esan duen bezala gogoan ditugu esatako gain dela gutxi hil dituzten Alfredo eta David Beriain kazetariak. Mila esker ere bai Gipuzkoako Aldundiari proiektu horri sustengoa emateagatik. Nik uste dut benetan asmatu egin duzuela proiektu hori laguntzeagatik beharrezkoa direlako olako lanak eta olako ikerketak. Izan ere, memoria historika deitzen dugun atal horren barruan, dago gaur egun arte egonda, hutsune handi bat, erbestearitzeari dagokionez. Gerrak ondorio asko dituzte, eta haien artean, eta Espainiako Gerra Zibilaren kasua oso nabarmena da, izan zen erbesteratzearena. Eta erbesteratze ikaragarria suertatu zen horretan, baita ere erbesteratze berezi bat umeena egundoko garrantzia izan zuen. Eta Euskal Herriari dagokionez eta Gipuzkoari dagokionez egundoko importantzia izan zuen fenomeno horrek. Eta hori delatan ikuste dut proiektu honen bitartez berreskuratu edo errekuperatu dezakegu historia atal hori.
Zeren hori lotzen dugu, erbesteratze hori umeena, lotzen dugu hainbat irudiekin eta horrela, eta hainbat ikerlanekin, eta hori aipatu behar dugu, hain zuzen ere, zeren lehen aipatu den bezala, horren inguruan hainbat lan importanteak egin dituzte, eta guk oinarritzat hartu ditugu, eta aipatuko nituzke, Euskaldunen legea da bakoitzari berea, eta nik uste dut azpimarratzekoa da, hain zuzen ere, edo aipatzekoa da, Jesus Alonso Carballesek, Gregorio Arrienek, eta Dori Legarretak garai batean egindako lan akademikoak, eta horiek oinarri importante bat zera jarri ziguten isladatzeko ze garrantzia izan zuen umen erbesteratzea. Euskal Herria dagokionez, ikerlari horiek aipatu zuten gutxi gora bera 25.000 ume inguru erbesteratu ziren une batean edo bestean. 36tik abiatuta, 1989 arte. Batez ere, hemen Euskal Herrian abiatze puntua izan zen Gipuzkoako erorketa, hor lehenbiziko aldiz Espainiako Gerra Zibila nolabait esateko hiri importante bat ustu egin zen, eta hoien artean, erbesteratuen artean, ume asko egon ziren. Irundik Frantzira, asko eta asko Kataluniara, eta gero Frantzira berriro. Eta gauza horiek nik uste dut, importantea da berreskuratzea. Eta osatu behar da, eta hori da gure proiektuaren asmoan horabitazeteko, mosaiko haundi horren atal hori, umeena. Eta osatu behar da ez bakarrik izen eta abizanekin, hori importantea da, baizik eta izen eta abizen hoien atzean ze personak zeuden, ze baldintzetan erbesteratu ziren, erbestean ze bizi baldintzak izan zituzten, eta gero bueltatze prozesuak nola izan ziren. Zeren kontutan izan beharko dugu, hori ere bai, ikerketa honen bitartez nik uste dut ondo azalduko dugula, bukatzen dugunean, ez bakarrik ze egoeratan egon ziren Frantzian, Belgikan, Britania Hundian edo Rusia delakoan, baizik eta gero ze egoera bizi izan zituzten, esateko, bueltatzeko, noiz bueltatu ziren, nola bueltatu zirenean ze egoera aurkitu zuten, eta bar. Hori ja ikusten ari gara. Nolabait esateko gure ikerketa abiatu berria dugu, joan den urtean hasi ginen, azken hilabetetan eta horrela, eta urtean ja buru bilarri sartu gara, eta genitun hipotesiak sendotzen ari dire. Sendotzen ari dira eta ikusten ari gara. Alde batetikan, pentsatzen genuen, baina jende gehiago, ume gehiago atera zirela erbestera, zeren lehen aipatu ditudan izateko ikerlanetan batez ere bilduta daude espedizioen bitartez atera ziren umeak, baina Gipuzkoako kasu esateko berezia da, zeren Gipuzkoako ume asko ez ziren atera espedizio hoiekin, baita ere atera ziren hainbat ume espedizio hoiekin, baizik eta hemendikan jun ziren esateko familiakoekin, amaekin eta hola, eta hoiek ez ziren bildu ikerketa hoietan. Baina esan nahi dut, hori gauza guzti horiek berreskuratu behar ditugula, eta nik uste dut hori, oain proiektu berria bada, hasi berria bada ere, sendotzen ari gara genitun hipotesiak. Alde batetikan, askoz gehiago zirela, eta beste aldetikan, ze egoera ezberdinetan egon ziren erbestean. Eta, esatako, Gipuzkoako ume kaso askotan, suertatzen da hori, Belgikara jun zirenak esatako, familietan egon ziren, Frantzian egon ziren batzuk kolonioetan, baina beste batzuk familietan, medio ezberdinetan, jarrera politiko-ideologiko ezberdinetako familien barruan, eta bar, eta gauza horiek, esperientzia guzti horiek berreskuratu eta jarri esaten den bezala beltzez zuri gainean. Eta hortarako, esan dudan bezala, egindako lana, naiz eta hasi berria da, baieztatzen ari da genitun hipotesiak eta onditu egiten ari da. Artxiboen lana hortarako ezinbestekoa da, eta hasi gara ja eta egon gara
Salamankako Zentro de la Memoria Histórica delakoan, en el archivo de Salamanca famatuan, eta baita ere egon gara Alkalako Archivo General de la Administración delakoan. Asmoa daukagu juteko Madrilgo Archivo Histórico Nazionalera, eta asmoa genuen, eta espero dugu aukera izango dugula, Frantziako hainbat artxibotara jutea. Archivo Histórico Nazional delakora, Parisen dagoena, eta gero hainbat artxibo departamentelatara. Eta ikusi dugu baita ere, gure ikerketa honen bitartez, ze garrantzia izango du segurazki jutea, zatako Ginebrako Koagus edo Gurutze Gorriko artxibotara. Osatzeko, esan dudan bezala, ez bakarrik osotasunean urme erbesteratuen zerrendak, baizik eta osatua hoien artean dauden historiak. Ezin ditugu osatu osotasunean, esan nahi dut, zeren ja baditugu izenak eta abizenak esateko 4.000 inguru ume Gipuzkoar erbesteratu zirela. Ezin ditugu 4.000 historia zehaztasunez egin, baina bai egitea hainbat historia besten gainontzekoen islada izango zirenak. Oso historia aberatzak, oso historia interesgarriak, eta hori gizartearen historiaren eta memoria osatzeko baliogarria izango direnak. Nik uste dut lan horren bitartez eta elkarrizketen bitartez lortuko dugula hori, eta nik uste dut hemendik urte batetara eta horrela, emaitz horiek plazaratzeko moduan izango garela, eta hain zuzen ere iristeko garaiz, justak esan duen bezala, persona horiek desagertu arte, zeren bizitzaren legea da hori, desagertzen ari direla eta erlojuz kontroko karrera dela, baina, egin dituzten omenaldien antzekoa egitea. Eta beraiek ikustea, bere historia latz eta bere historia horiek, zen hor bai, nabardura markatuko nuke. Gambra jaunak esan duen bezala, ematen du gerra bakarrik dela milizianoen edo gudarien kontua. Ez, gerra hori, gerra guztiak bezala, eta gainera Espainiako Gerra Zibila horretan izan zen nolabaiteteko aitzendari, gizarte osoa ukitzen du. Zeren guztiek pairatzen zituzten bombardaketak, guztiek hiltzen ziren, eta hain zuzen ere guztiek izan zituzten olako tragediak. Eta olako gauzak errekuperatzea eta gizon eta emakume hoien aurrean, zahar diren hoien aurrean jartzea eta berreskuratzean nik uste dut importantea dela. Horregatikan, horrekin bukatuko dut, euskeraz gutxienez, nik uste dut eskertzekoa dela eta asmatu egin duzuela proiektu hori laguntzeagatik, zeren proiektu hori, olako proiektua, benetan ez badago olako laguntzarik oso zaila dire ezera aurrera ematea. Labur bilduz castellanos, nahi baduzue, gracias a la Diputación de Guipúzcoa por apoyar este proyecto, creo que aciertan porque viene a rellenar un hueco que hay en el tema de la memoria histórica que llamamos ahora de 2 décadas para aquí, que es el tema del trabajo, de los trabajos y del conocimiento del exilio. Y dentro de este mundo del exilio derivado de la Guerra Civil Española del 36 al 39 hay un aspecto importante que es y sobre todo en el tema del País Vasco, más claro, porque la cantidad de niños que salieron de aquí proporcionalmente sería seguramente la más alta de todo el Estado, ¿vale? Y quiero decir, es el exilio de los niños. Entonces, aunque sea ya algo verando, aunque sea ya algo tarde, porque eso, como ha dicho Julia, ya por ley de vida de esta generación se está terminando, pero precisamente por ello, herderas atenden besala, más vale tarde que nunca, me parece que es importante ponerles delante de ellos el que la historia los recupere. Y la historia recuperarlos es no solo saber los nombres de todos los que salieron, sino ver en qué circunstancias salieron, qué acogidas hubo. Es muy interesante ahora, por ejemplo, parekatzea, comparatzea, hablamos ahora de los menas. Pues estos eran menores, acompañados en muchos de los casos, acompañados por sus amas, por sus abuelas, etcétera, que salen al exilio, pero que van a una Europa que les acoge en parte, a una otra parte de Europa que rechaza y hace políticas contra ellos, etcétera, en una situación como el contexto de la guerra. Y que además tiene unos desarrollos, en el caso de los niños guipuzcoanos, muy ricos y plurales
respecto al de otras zonas. ¿Por qué? Porque así como, por ejemplo, la mayor parte de los niños de Vizcaya salen en expediciones, los niños de Guipúzcoa van a participar en esas expediciones que se hacen a partir de febrero del 37, pero también, como había sido el primer exilio, que empieza con la caída de Irún, muchos de ellos salen con parte de su familia, etcétera, y se diseminan por toda Europa en un cúmulo de situaciones diferentes y muy plurales. Y lo mismo ocurre para la vuelta, es lo que estamos ya viendo en esta investigación. La vuelta va a ser, por ejemplo, en periodos distintos, habrá gente que volverá al terminar la guerra civil, habrá gente que volverá en los años 40, habrá otros que no volverán hasta los 20 años de la guerra civil, parte de los niños de Rusia, y habrá gente que no volverá nunca, y que ese exilio será el comienzo de un exilio, diríamos, permanente, que es otra de las características comunes al exilio derivado de la Guerra Civil Española. Así como en Europa el nazismo o el fascismo terminó en el año 45, la dictadura española prolongó el exilio para mucha gente, entre ellos niños también, claro está, hasta la muerte del dictador. Y entonces recuperar todo esto yo pienso que es algo importante, de justicia, y aunque ya lleguemos tarde, más vale tarde que nunca, por lo menos a esta franja de esta generación que aún vive, a las que estamos entrevistando ahora, que va a ser una de las aportaciones también muy interesantes, es darle voz, la alegría. Me acuerdo, yo estuvimos hace 2 semanas aprovechando nuestro viaje al archivo de Salamanca con Anita del Bosque, la alegría, yo creo el repunte de vivacidad que le dio ella durante una hora y media contar lo que ella había vivido como niña, y supongo la alegría que supone para ella que vea que haya gente que se está ocupando ahora de recuperar esa historia. Eta besterik gabe, ja nik uste dut gehiegi luzatu garela, baina hemen ikusten duzuenez gu oso pozik gaude eta oso motibatuta lan horri aurrera emateko, eta berriro, eta ez da off the record. Mila esker proiektu hori laguntzearren eta aurrera eramango dugu hurrengo hilabetetan. Ondo, eskerrik asko, Josu eta Julia. Igual aipatu ez dugun gauzatxo bada, kontua da, proiektu honek beste zailtasun bat ere badaukala. Gauza bada artxiboetako lana, eta artxibo asko bizitatu behar dira, ordu askotako lana da hori, ez? Baina gero, zerrenda horiekin, eta esan dugu ja, dagoeneko 4.000 bat Gipuzkoako gerrako umeen ume identifikatu ditugula, benekan gehiago aterako dira, baina momentuz 4.000 bat inguru badaude dira, dagoeneko oso lan zaila da, gero, identifikatzea horietatik zeintzuk dauden bizirik. Datuak babesteko legea dela eta ez da, ezin dugu udaletxetan konsultatu eta ezin dugut informazio hori eman. Orduan, sare informalak, Gipuzkoako beste memoria historikoko elkarten laguntza eskatzen dugu, herrietan ditugun kontaktuak, udaletxetan ere bai, baina modu informalean, jakitzeko Gipuzkoako herrietan edo, ahosago edo, zeintzu dauden bizirik, eta bere ingana jun, elkarrezketak egin, eta hori, orduan, horrek ere egia esan lana asko zailtzen du. Eta ez dakit, bukatzeko ja, norbaitek galderarik edo balen badaukazue, Bueno, por tener una muestra de la dimensión del estudio, me gustaría saber, en lo iniciado ya en Debagoiena, ¿cuántos niños de la guerra habéis conseguido identificar o con cuántos habéis conseguido contactar? Bai, hasi ginenien, 60 bat, te contesto en castellano, perdona. Cuando empezamos el proyecto, nosotros ya venimos de Debagoiena, hemos hecho trabajos diferentes y aunque no habíamos cogido este tema como tema central, niños de la guerra, en otros trabajos que hayamos hecho, pues salía en sus entrevistas y teníamos identificados como unos 60 o así, vivos, Pero justo al término de... empezamos a salir en los medios de comunicación, pues que iban a ser los homenajes, tal... Y muchas veces aparecen por casualidades, o sea, por una llamada de teléfono que estás hablando con una señora y te dice, no, pues que tengo una prima en Vergara que también... Entonces, empezamos con 60 y hemos terminado justo en los días de los homenajes con 81. Y el mismo día del homenaje apareció otro más, o sea, con 82. Estoy hablando de personas vivas en este momento, Eso es un poco lo que decíamos, ¿no? Que da aunque sea
proporcionalmente número pequeño, da un poco idea de que si en el momento que empiezas a trabajar, en el momento que empiezas, o bien con documentación, o a abrir esto un poco, ¿no?, por los medios de comunicación y tal, o sea, te haces una idea de que hay más gente de la que tú puedes tener controlada. Gero esan behar da, etxe askotan ere, beldurrak eraginda, frankismoko urte luzek eraginda edo, gai hauetaz askotan ez dela hitz egin ere. Eta transmisio bat ez dela egon familia askotan. Beste askotan bai, baina askotan ez. Gertatu zait, nire herriko, ni mutrikoarra naiz, nire herriko gerrako aurren zerrenda pasatu zidatenean, nire lagun baten aita agertzen zen, gerrako ume bezala. Eta bere gara jonitzanean zatea, badakitzu zure aitaren berri, aspaldil da bere aita, badaukazu argazkiri, beraien bizitzari buruz badaukazu informaziorik, eta esan zen, ez nik eta ez nire amak, ama bizi da bendikan, ez genekin gure aita gerrako me izan zenikan, eta gu dako informazio guztian nun egon za, Frantzian, zen lekutan, eta etxian ez da transmisiorik. Etxian berak ez zuen sekula aipatu, bere emazteari eta bere seme alabei gerrako me izan zenikan. Orduan, egia da, askori orain bere ingana elkarrizketa edo egiterakoan edo, oroitzapen haiek eta gogorarazten dizkigu, eta igual soltatzen dira, baina urte luzetan, beste gerra zibileko kontu askoken gertatu da bezala, bisiltasuna nagusi izan da, beldurra ere bai, eta gai hauetaz askotan ez da hitz egin ere egin izan. Familia askotan, orduan, Edo gelditu da informazioa mugatuta familiaren barruan. Eta familiakoak badakite, baina, gero, ez badire azaltzen beste leku batzutan taurla, horiek dire, eta hori, importantzia handikoa izan zen. Guk ditugu nola izateko Gipuzkoako umeen zerrendatan, laizteri itxiko gara 4.000, osea, dokumentatuta. Eta hoi ez gain, egongo dire, beste batzuk hori, dokumentuetan oain arte azaldu ez direnak, eta 4.000-tik gora izango da. Osea, oso importantea da, orduko demografia kontutan izan da. 4.000 ume, Gipuzkoakoak. 4.000 ume horiek aipatzen dituzuena, bizirik ez. Ez. Bizirik ez. Zenba, horreinik... Bi urtetako lana, Vale, ondo. Bai. Gipuzkoan egon behar dira. Seguru dauzela bostonetik gora Gipuzkoan. Momentu honetan. Proporzioen. Eta moduan esango dizut, ez dakit, ni naiz eta letretakoa izan eta kalkulak egiteko ez naiz oso ona, ez? Baina, esateko, espedizioekin ateratzen zirenak, teoriaz izan behar zituzten, 4 edo 5 urtetik gora, de 5 a 15 años. Horrek zan nahi du, 5 urtekin espedizio batean azaldu zena, eta 5 urte 37an zela jaioa en el 32. Orduan pentsa, zaharragoa direnak, 14-15 urte zituztenak, son nacidos en el 22-24. Esan nahi dut, hoiek esaterako, hemen azaldu den bat, guztiak daude en una franja de edad ya de 92, 93, 97 años. Iristen direnak franja horretara dire oso gutxi. Orduan, 4.000 horietatik, gehiengo bat, nik esango nuke, 180 edo 180 ja desagertu egin da. Baina da hori, kalkuluak horrela, ez? Bizirik egonaren ere, gaitasuna kontatuak izateko, eta... Bai. Bai, Debagoienan ere biziri dauden guztiak ezin izan dira, joan, batzuk bat daude egoitzetan, edo, hori da. Arazo larriekin, eta danak ez daude testigantza emateko moduan. Zu gaztea zara, eta zure bai, azatiera bezala, baina ni horitzen naiz, kontuetan gabiltzalako, eta hola, aspaldidanik, ez dire ateratzen egunkarietan lehen azaltzen ziren bezala, gudari del batallón no sé qué, militar, ya esos han desaparecido. Oain dela gutxi, joan den urtean esatako, hil zen Gerardo Bujanda. Baina 100 urtekin, hori zen gudari 17 urtekin, esan nahi dut, gazteagoa direnak, umeak zireneak orduan, daude ja franja horretan. Ja de los 90 para ya están. Gero, aipatu zu batzuk oraindik bizi dirala erbestean, ez da? Horiek ere sartuko dira elkarrizketetan, joango zarete berai elkarrizketa horiek egitera ere? Zelan barkatu, oin... Erbestean jarraitzen dutenak ere
elkarrizketatuko dituzu edo itzuli direnak bakarrik hemen elkarrizketatu? Bueno, adibidez, bueno, eske bakoitzak, behitxu, hemen agertzen da adibidez, Paquita García Bermande, dokumentalien agertzen da, eta hauxe adibidez, arrasateko esan, 2 urtekin fanzien Frantziarak, familiako historioa da tremebunda, bera bertan Frantzian geldiketan da, bertan eskontzen da, eta estatura bueltatu zen, oindela urte batzuk. Eta Gipuzkoara etorri beharrien, bera Bartzelonako nasakordetan Villanova y la Geltrún bizi da, baina, semi eta Bartzelonan dauke, eta elkarrizketa Bartzelonan egindako da. Bai, momentu baten enteretan bagara, badauela gerrako ume bat ez daki nun, diru ailegetan bada, fango gare, momentu honetan adibidez, hemen agertzen dienak, injadaz, debagoienien, Arrasate Bergaratal, gero Biana, adibidez badau gizon bat Bianako residentzia baten dauela, Salamankan, Anita, eta Bartzelonan daz Paquita, Teresa Alonso, bai goazela momentu baten, claro, merezi badau, eta pertsona hori ondo baldin badau, buruz, porque zuk esan duzuna, batzuk bizirik daz, baina agian momentu baten ja ez dute gaitasunik, testigantza, koherente bat emoteko, ez? Eta orduan, horrek bai iguale hartu behar ditugula historioak eta, baina ez duela merezi. Eta, hoize, gero, interesgarri da apur bat oso politxe da, ikustie alde batetik egixe da, ja, adin oso, oso adin altu edaukatela, baina beste kaldetik batzuk, naiz eta larogeita malau, amabos, amasi, da zela superrondo. Burua daukatela impresionante. Eta bai, oso politxe da, eurendako ze importanti edan alako gauzak. Zelan berpiztu itzen diela, guztetan zaiela kontetie. Eta ez da baperresa, egun hauetan omenaldizietan komentatan genunez, ez dela baperresa guretako bez, kamara baten aurrien, pinganilue jarri biozu, batzutan urduri jartzen diez aurreko egunetik, ez dela, oin ikusten dugu hemen korteak ja ondo pegaute, baina horrendako be trago bada. Elkarrizketatu dugu, baina baita ere, guk esaten dugu nien 0 eta 16 urte zituztenak 36an, golpe militarra izanien, gero kontuan izan behar dugu, iesi fandako asko jaizoziela erbestean. Batzu Santanderren, Gijonen, Bizkaixan asko, Elorrixon, Durangon, Jurren, horrek gauzok izan dugu. Baina baita ere, Frantzian, Katalunian. Eta horrek, adibidez, azken aurrekua agertu zana, Oñati Arbazan, bera itxa Donostikuak, eta bera jaixo zan, Nimesen, Montpellier onduen. Baina jaixo zan, 38an. Eta 38an eta 37an jaixotakoak, Gipuzkoan egongo diez, 100 bat inguru, bai, seguruti dauzela 100 bat inguru. Zatik, guk debagoian ikusi dugu 20 piku dauzela, egongo diez, eta horrek 10 gaztienak. Baina, egisa da, 94 urteko bat topatzen dozu, eta dago, 93 urteko baina hobi hau, osasunez, horrelako gauza pasatzen diez. Oiek ere sartzen dira ikerketan, erbestean jaiotako umeak ere... Bai. Gero, argitze aldera, nire gure argitze aldera, aipatu duzu muga pasazuten umeak sartu dituzuela.
Baina muga, zein da, Euskal Herriko muga edo Espainia arrestatukoa? Vale. Santanderra aipatzen da, beste aipatzen da, hori zubilan egin zuen zerbait izan zen, baina akaso baten bat Santanderren geratu zen edo, eta hori ere sartu ote zenuten galdetze zen nire... Tiñor, ez da dauka, eskerrik asko guzti etortzeagatik, eta, hurrengora arte.